zuk zure buruari esaten diozu, ni hemen nago, nik egin un aukera bat. Eta ondorio batzu banekin eukiko nitula. Baina nire familiak ez, nire familia bakarrikan tokatu zaie nik aukera bat egin izana. Eta orduan, beraiek hau sufritu egiten dute. Gio, zenide bezala ikusi dut, hori ere ez dala horrela. Nik adibidez, Las Palmasa eraman nindutenean, no, lasai, hau oso urruti dago. Ekonomikoki oso garestia da. Orduan, zue lasai, eta erantzun zidaten, guk zuek eramaten zaituzten tokira, han egongo gara. Eta orduan esaten zu, bueno, bale. Azkenean beraiek ere erabaki bat hartzen dute. Iraiak sortzi, bai, zapatua. Urten ginen goizeko 4:00 erolako gauza bat, Iñaki, Asier eta ni. Eta Goiazen Bribara, abilara. Eta gero baia heltzen ginera, zidentiuk egin duen. Iñaki Zaz, nire senaga Sana eta Asier Eriz, lagun mina, bairuro mina. Bide beltzak utzi, argia dator. Ni gogoratzen ezati, ni ez nanean, nobanko piloto eta konturatzen nintzen kamoi bat gainera zetorrela. Eta, ni gogoratzen ez kamioia, baina gero ja momentu baten konortzia galdu nuen, baina gero ja berri dobe esnatu nintzen, eta esan guzian segundu batzuk, Eta orduan ikusi niman Iñakin burua hemen, nire gainea, eta, ni ez neuan, ia konortea galduta neukan, orduen, ni ikusi neban bera ez eguala, ja. Ez dakiz egati, baina ni hortaz konturatu nintzen. Eta gero, gogoratzen ez, mutil bat, etorri zara, gero esan zidaten ziala okindegi batekuek, eta gure atzean zetozela, eta bera despierta, horako oso zeraten ziren, eta hor gelditu nintzen. Kide gehienak antxietatez bizi dugu. Senide eta lagunak bidaian daudeneko ordu horiek antxietatez bizi dugu. Ez daukagu modurik etxekoekin komunikatzeko. Eta antxietate hori, eta behintzat iritsi dira, eta bisitata gero ere, behintzat iritsi dira hori, ez? Nire kasuan sorte izan dut, ze 12 urtetan istripu bakarra izan dugu, eta etzan kalte fisikorik egonez. Zorionez, kontatu dezake. Istripu eta gero, urren guztian jo nintzen bera bizitatzera. Guri bera kontatu zegoen bizita, baina ni beran zen itarteko egaitin ekizien oso gaizki pasatze bada. Momentu hortan da gero urrengo hilebetia, zati bera sentitzen zen pizka beran ergua zada. Eta hori ez da holan, ez? Baina ergua zen zegoen espetzeko politika gaitik, ez? Eta sakabenak eta gaitik, bera hori zauken nolako hori. Galduta errari, ziren luzaro. Nik atxilotu ninduten 1987ko ekainean, eta, komisaldegietik pasa ondoren, sartu ninduten Karabantxel Mujerezen. Orduan, kolektiboaren emakume guztiak zauden espetxearretan. Orduan, netzako area llegatzea izan unan, ia etxea etortzea bezala. Zer zauden beste kideak, dana euskeraz bizi ginen, janaria geu prestatzen ginen, esan zelda batean sartu ninduten
baino kide batekin. Orduan etzako area llegatzea izan zen, guk antolatzen ginen komuna baten bidez, espetxeak guk antolatzen genuen. Karo, geneukaloko lortuta bizi baldintza duin minimo batzuk. Gero, torri zan 89an dispersio orokorra. Orduan, astebetian Karabantxel emakumea hustu egin zuten. Dispersioa azkenean diseinatuta dago presua suntsitzeko, fisikoki o psikikoki. Dispersioarekin ere lortuz egin zutena zen danak sakabanatu eta orduan erozein borroka aurrera eramateko indarri gabe lagatzen dizute. Orduan, egin zigutena da apurtu. Kolektiboan bizi izan garena, komunan bizi izan garena, ezagutu duzu beste bizitzeko era bat. Orduan nahi duzu hori nola edo hala borrokatu hori berreskuratu arte. Bai egia da, adibidez, gero dispersioa eman ondoren atxilotutako jendea, hori okerro, igual kolektiboa egingo zitzaien ez dakibe, abstraktuago, beraientzako dena oso desberdina izan da. Guk netzako, ez dakito, sentimentu bat, komunidade baten partaide ginen, baino bai egoera desberdinak, oso desberdinak ezagutu ditugula hasieran, eta horrek lagundu digu. Hemen esterminio politika bat eman da Euskaldunen aurka. Preso politikora aurka esterminio politika bat eman da. Eta kontrakoa dionak gezurra. Eta hipokresia handia dago. Hemen hitz egiten deunen zigorretaz eta jendeak oso harin hitz egiten du. Kartzela zigorretaz. Esaten danen, delitu egin badu, bere eskubideekin bete dezala, ez? Nik hori dena esateiet, ados, erosiko dizut diskurtso hori. Baina bai juntzaite kartzela eta ikusi nola bizidan jendea. Ze hemen euskal preso politikoa jasoilik interesetan ordaindu dutenakin, lehenengo graduak, isolamenduak, interbentzioak, eraso pila bat, sadismo totala izan da. Eta hori guain ari diak ikusten, ari dia iristen Zaballara, Basaurira eta bar, eta tratatzen dituzten preso bezala. Gu garbi genuen guraso izan nahi genula, eta espetxea ez zala oztopo izango. Genekin zailtasunak egongo ziala, aurre egitea erabaki genuen, posten naiz, aurre egin izanagatik. Oso gogorra izan da, banaketak, nire kasuan alaba ezin ikusi, ze aitatasunak hartzelan ez da ezer, zama guztia aman gainean dago, zaintzan ardura guztia. Adibide bezala, ez? Amen moduloan, ez? Demagun olatzek zeukala kontsulta, ginekologoa edo dentista edo. Eta ezin zuela alaba eraman, xua. Olatzek lagabe hartzun aurra moduloan. Kideekin edo kiderik ez balego beste preso arrunten batekin. Ni 200 metro eta 20 atetara egon da. Osea, nun daude, ez aitaren eskubideak, nun daude aitaren bete beharrak. Aita bezala, ez? Ja, hilabete batzu lehenagotik olatz buru belarri hasi zen, xua pixkanaka prestatzen, gu ere saiatu ginen prestatzen, baina kolpea izan zen. Egun hori ez daukat astutzeko. Eta gero, olatza urduntze egon ordurako, eta mugitu gintuzten Aranjuezera, eta saldu zuten hurbilketa bat bezala. Guri esan ziguten gindoa zela modulo mistora, gurasoen modulora, ez? Horrek esan nahiko luke, ni biziko nintzela olatzekin eta gure aurra, bigarren aurra Mailerekin, txabolo batian. Osea, familia bizitza, eta esan genuen, Aranjuezera baldintza horietan bagoaz, gaitz erdi, ez?
Gezurra. Bueno, xu atera zenetik, nik ikusi nun behin bakarrik, 9 hilabetetan. Irten ginen arte, ja ez dut berriro ikusi. Gogorra. Sorte izan dugu, amonakin egontzelako, amonak bikain zainduzun, herrian ere kriston babesa, alde horretatik gure eskerrik onena denei, baina, karo, 3 urtetan 24 orduz amarekin, eta bapatian 9 hilabetetan 0. Eta zurea eztan ingurune batian, xuak kartzelan jaio zen. Xuak egin ditu urtarrilean 19 egin ditu 6 urte, eta orain bai esan dezakegu, denbora gehiago daramala kalean, kartzelan baino. Uda korrika zebilen ta gu esperoan dena egin dalgen eukan dena bukatu da. Bai, askotan kointziditu izan dugu, eta bane da saltzera bat, eta ematen, bai, eta bizitza ematen zion bidaiei, eta bai horrez agutu ginen. Famili bat sortzen da, Mirentxinen kriston harremanak sortzen di. De hecho, nik, ez da nire izakeragatik, osorgatik, baina Mirentxinen eukidoten gidari askokin kriston harremana jarraitzen dut eukitzen, eta harremana esaten detenean da, kontakto eguneroko zuzena, osea asko, eta eurape asko eskatzen di, tarteka han esemuz jarraitzen dago Imanolen, unda, zuzemouz, badakazu nola bideiatu, konpontzen zara, osea, bai, kriston harremanak, azkenean momentu oso gogorrak bizi dira, sentimentuz beteak, osea, urduritasuna, posa, tristura, eta azkenean momentu horiek olako leku txiki baten eta hainbeste ordu batera hori konpartitzen duzu, eta azkenean harremanak ere, sortzen diren harremanak oso bereziak dira. Bizi duzu Euskal Herriko egoera zein den, presoak hor daudela, senidek eta lagunek zelako egoera sufritzen dituzten, eta hor inoiz ez dut aukerarik izan, edo hain gertutik edo zuzenetik laguntzeko aukera hori. Eta hortatu zitzaidan aukera hau, eta oso ideia hona iruditu zitzaidan nire ekarpen txikia egiteko, eta animatu nintzen. Ni beti zaten nintzen Mirentxingo gidariai. Mirentxin magikure, magixitxen da Mirentxinen, magixi. Antxe, lau erruedan gainin sortzen den matxasun esplosibo bat hori, magikure. Porque da pasada bat, nik aluzinatzen egan, nik esaten zu ez etxezue, ikastaru erotxezue. Isateko gozu, kamablik, sentimentalak, emozionalak, pasada bazan. Gu Mirentxinik baik, ez da nahi pentsa, zela ikengo neban. Mirentxin eukitsi de privilegio bat kristona. Orduan nire ardura bakarra zen, izen eman eta Mirentxin ateratzen zela jakitzea. Ni maite minutena Mirentxineaz, gaina unkitutxena Mirentxin, ze dana erreztezkun, dana. De hecho, Iratita Bilok polita izan zen, ze aurreko baten, Zabaian, ze orain Iratiren laguna eta nire bikotea biak elkarrekin zeuden Granadan, eta orain elkarrekin daz Zabaian. Eta Iratita Bilok egon ginen, bizitan, Zabaian bertan, bizitan elkarrekin. Osea, Mirentxinetik, lokutorio baten, aparte, hemen sortutako harreman baten ondorixoz. Eta furgoneta gabe. Eta furgoneta gabe, importante. Eskerrak bideari Mirentzinen helburua zen
desagertzea, gure helburua zen desagertu behar ginela. Horrek suposatuko lukelako dispertsioa bukatuta zegoela. Eta alde horretatik kriston posarekin. Baina penatik ere, sortzen diren harremanak oso bereziak dira, bizitzen dituzun momentu polit ikaragarri pila, eta azkenean, faltan botatzen dituzu ere momentu horiek, baina, momentu horiek baditut nik hemen gordeta. Momenturi gogorrenak, bitan banatuko nituzke, eta bat da mekanikoa. Gogorra da, pentsatzea agian ezarela heltzen, edo ezin dituzula eraman zenideak eraman nahiko zenituzken bezain eroso, eta emozionalki, batez ere, espetxea atzean usteko momentu hori. Dago sentimentuz betea, jendea ilusioz, egin dugu kriston bidai luzea 40 minututarako batzutan, eta bueltatu behar zara, presoak eta zenideak han utzita, eta gogorra da ikusten dituzu zelako orabera dauden emozionalak zenidengan eta gogorra da buelta hori. De hecho, nik esango nuke momenturiko gogorrenak horiek zirela. Akorratzenaz dakat, baina super argi egun atxilotu zutena, ze telebistan ikusi neban. Taberna baten egoen nik kafea hartzen, eta detenido, Imanol Miner, eta akorratzenaz oso ondo. Eta orain dela 7 urte terdi edo, esan gendun, Jose gogoa elkar bezarkatzeko, porque kristal hostia hau, 40 minutu milaka taupa da, kristala da movida bat. Eta esan gendun, zergaitik ez dugu beste pausotxo bat ematen. Eta erabaki gendun, bikote paperak egitea, eta horrekin lortzen gendun lehenengo gauza zen kristalak entzea. Claro, bizabiz bat egitea. Orduan, imaginatu, ez dakizen bat urte lokutori baten ikusten egon da gero, lehenengo bezarka da hori. Flipatzen, bisok. Eta egixe da, ni bentsat eta bera ere bai. Uste dut, lehenengo egun hori bezarkatu ginena, gaur arte. Eta, klaro, ja bezarkada hori eta egun hortatik aurrera, asko aldatu zen dena, klaro. Ze ja bai da zure bizitzako, nire prioridadea, azkenean, bihurtu da, klaro. Nik egun momento guztindak aldera presente, baina egitxera bizitziz dozu konpartiuten beraz. Zelaik eruten da, alda modun, ez da izan rezan, alda modun, bai. Momento askotan bota dezu asko faltan, ez? Bizitza personalin gauza gogorrak pasaten gatzunin batez be, ez? Nera naia, derrepente, hiltzitzaigun eta, ostia, hor nola, zelaik esplikatetzazu 5 minutun zela izazen, ez? Bakarren negarra egitezunean. Karo. Eta beran da, ezintzu lagundu. Etorkizuna, elkarrekin nahi dugu egin, hori oso argi daukagu. Baina oso zaila da orain erabakitzea nola antolatuko dugun gure etorkizuna. Ametsa bai, ametsetan etxen dugu, beti ametsetan, ez? Horrena etortzeko dago, esaten dugu beti. Baina oso zaila da, momento baten ez dakiaguna ze pasako da. Eta berak ere ez. Orduan, alegintzen ga egunerokotasune bizitzen, geure momento txuke bizabizekuke gozatzen, eta ilusioiaz, hoxe, Saturnanen berarekin pasiatzeko. Baina ez dakar ideipe, noiz izango dan. Orduan, ez dakizu, lasai, etorriko da. Laurogeta 18an lortu genuen senarra eta biok espetxe berdinean egotea. Zeramagun 10 urte eta piko ikusi gabe.
Eta egon ginen elkarrekin urte bat horrela. Eta gero etorri zen Maior Orejaren hurbilpen zea famoso haura, eta eraman induten ni zehara, Abilara. Baina behan lagazuten. Orduan, karo, nirik funtzionaria batzu bat zauden, esaten zuten, bera ze ondo lortu duzu eramatea. Zaino, bai, ni bai. Baina nire familiarentzako berriro bi arazo ditu. Jun behar du Abilara eta etorri behar du honeaino. Bai, beira. Esaten zieten, hori ez dugu pentsatu. Digo, ja, zuek ez. Baina baten batzu bai. Bueno, dana pizka bat hori, dago pentsatuta, zuntzitzeko eta ofizikoki, psikikoki, zurekin bukatzeko. Eta jendeak ez daki eguneko bat ere, ze etxekoak ez diak eskatu nahi. Eta gauza asko isiltzen dira, baina etxean berritugu. Zati, igual netzeko lehenko aldiz niretzera jutia oso goga izan zen. Zati usainak eta ozen zituzu, ordaoz, eta lehenko eguna gogorra izan zen. Konturatzen zara zer dakasun eta zer gertatu zaizun, baina zure eguneroko bizitzan, Ostan zitzaidan, bai pertsonalki fizikoki eta hori, eta pertsonalki lagun moduan nazier, baina gero zen galdu neban. Orduan nire proiektuak eta dena juntzian pikutara. Gure proiektuak ez nire abionak. Porque imagina, bera, ojo eta piku urte espetxean egin da gero, aterako da, deskolokau. Karo, ojo eta bostekin zartu zen, aterako da berrogo eta izematekin, bizitza asko aldatu da, karo. Eta neue bai, aldatu na, nena izan hogeita bost urteko parrandan ebitzen zanan hori. Ez da, orduan bai, beste erronka gogor bat izango da, urteten da benin. Nik kartzelan esaten un, gugion dela, stand-by. Osea, zu sartu zea zure adinakin, zure mundu ikuskerakin, zure tal, eta zuk gordezu hori stand-by. Karatea zea, mundu aldatu dira bat, teknologikoki, ohitura sozialak, dena, eta nire kasuan, prozesua gogorrari izaten. Ikasi berri izan dut korrika eta presaka aite izaten, ez dakit aprobatuko nuken, baina bueno, bikote bizitzara berriro ohitu behar izan gea, baina guraso bezala, ingurunea dena aldatu da, kontestu politiko erabat aldatu da. Orduan, ez dakit, askotan martziano bat sentitzen naiz. Guk aurrera egin izan diogu dispertsioari, bai barruan eta bai familiarrak, eta azkenean, urte asko kostatu zean. Kostau dira lortzea, baina azkenean, lortu dugu. Eta gauzak lortu egiten direla, badagoela lortzea. Baina, bai argi daukat, presoak espetxean jarraitzen duten bitartean, dispertsioaren aukera hori hor jarraitzen duela. Ikusten ari gara ere, 3. graduan dauden batzuk gradu erregresioak izaten ari dituztela, eta inoiz ez dakigula zer gertatu daitekeen. Frantziako zigorren baturena hori politikoek konpondu behar du. Jende asko gelditu zaigula baitare bidean, hori egia da. Istripuak baita barruan ere jende batek ezin izan du eraman urruntasun hori eta kanpoan ere bai. Eta istripuak eta, Ni laguntzarik anodan ez dut bihar. Ni bihar dutena da aitortza bat egotia, gu biktima moduan aitortzea. Gu ere hor egongo gara, behar dutenerako gure babesa, ze gaur egun espetxean egonda ere, azkenean elkartasun lan bat egin behar da. Osea, behar dute babesa, ez bakarrik emozionala, ekonomikoa, eta oraindik
egoera jarraitzen du naiz eta etxetik gertuago izan. Orduan, momentuz presoak espetxean egoten jarraitzen duten bitartean, mirentzin behin betikoz ez dela desagertu. Agian bueltatu behar gara, igual ez gara bueltatzen mirentzin moduan, bueltatu behar gara bestera baten, baina, bueno, espero dugu hori ez gertatzea, baina gertatzekotan uste dut oraindik jende pila egongo garela hor gure babesa eta laguntza emateko. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua dena aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, dena aldatzen da beraz, ez zerritu aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz, dena aldatzen da beraz, ez zerritu aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Gau ez aldatzen da aldez, euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak iak jezeta, ama mazarrak bisaiz,